Baina bereziki arronago ongietorri errefusiatuak plataforma ordezkatuko dudalako, ez? Niretzako izan da hori izugarrizko postasuna, beraz urduri, baina alai hartu nahi dut. Eta, bueno, bihotzez eskertu nahi ditut Bilboko konpartzei egin zuten proposamenagatik, ez, gu izateko. Eta, bueno, eta batzorde mistoari, arek nolabait baieztatu egin zuelako, eta guretzako ongietorrirentzat oso plataforma gaztea da, eta kriston ohorea izan da ordezkaria izatea. Gainera, honekin guk ikusten duguna da, nolabait Bilbok adierazi nahi duen sensibilitatea, momentu honetan oso txarto pasatzen ari den jendearekin, ez? Eta orduan, horrek kriston ohorea suposatu digu. Izendapena hau kriston ohorea dela, ez bakarrik bilbotar guztiak eta konpartzak ordezkatzen ditugulako, baizik eta horren atzean dagoen lan guztia ordezkatzen dugulako, ez? Eta azken finean, aste nagusian, 9 egunetan ikusten ditugu txosnak, polit-politak, jai giroan murgiltzen gara, baina garrantzitsua da gogoratzea urte osoan zehar egiten den lan guztia, ez? Aste nagusia bukatzen denetik, berehala hurrengo egunean hainbat eta hainbat pertsonek lan egiten dutelako, ez? Bestetik, eta orain serioago jartzea dagokit, ez? Mezu bat bidali nahiko nieke bilbotarrei eta Bilbora hurbiltzen diren guztiei, ez? Mesedez, errespetuz eta zentzuz jokatzeko, ez? Ez ditugulako onartuko inolako erasorik, ez eraso sexistarik, homofoborik, transfoborik, lodifoborik, naskatuta gaudelako ja horrelako jarreretaz, eta orduan, mesedez, zentzuz jokatu, eta ea deno posibla dugun aste nagusiaz gozatu, ez? Eta bukatzeko, eta jai giroan hasteko, gonbidatu guztioi txupin egunera, hani egongo gara Natitani eta Marijaia posposik eta dena amateko prest, eta besterik gabe, denontzako lekua dagoela, eta aste nagusia bakarra da herritik eta herriarentzako delako.